Buktegi 2017an sortutako kultur egitasmoa da, eta euskaraz irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatzea du helburutzat. Azken 6 urteetan, 300 liburutik gora eskaini dizkie euskal irakurleei. Ia 150 audioliburu, 100 bideo baino gehiago, eta dena doan. 2022an, Buktegirin 5. urteurrena zela eta hori ospatu egin behartzuen Buktegik. Eta elkartea usurbildarra denez, usurbilen izan behartzen ospakizuna. Aurten ere, Buktegi jaialdia izango dugu, baina horren xehetasunak ikusi baino lehen, gogora ditzagun iazko jaialdiaren momentu batzuk. Buktegiko helburuei fidel, jaialdian ere euskal irakurle guztiei zerbait eskaini nahi genien, eta literatura, hausnarketa, antzerkia eta musika uztartuz ondo pasatzeko abagunea eman. No Haua elkartearekin batera, egunaren lehenengo ekitaldia antolatu genuen, poesia irakurraldia. Irakurraldian, egunean zehar, zutegin ibiliko zen talde bat osatu zen, literaturaz gozatzeko irrikan, eta partaide bakoitza aurreko irakurleak proposatu zuen poema irakurtzeko prest. 3 solasaldi izan genituen egunean zehar, literaturari buruzkoak. Idazleek ipuin bana idatzi zuten, eta solasaldi bakoitza gai zehatz baten bueltan girotu zen. Modu horretan eta elkarri irakurriz izenburu orokorpean, 9 idazleak besteen lanaren inguruan aritu ziren. Azken epemuga da egunen ipuinaren izena. Eta gustatu zait bakardadea nola jorratzen duen edo ze bakardade motari buruz ari den. Es importantea da pastito interior hori elikatu alizatea eta literaturaren lurralde miragarri eta maiezin hori ukitzea beti eskura. Buktegirekin kolaboratu duten sortzaile asko usurbilera etorri zirenez egun horretan, gure egitasmoa nola ikusten zuten galdetu genien. Guk sortzen ditugun gauzak beste erabatea nahasteko eta beste erabatea egiteko eta eragiteko leku bat bezala ikusten dut. Eta, nik uste irikitzen ditula beste bide batzuk sortzaileon artean, niri behintzat gertatu zait, eta hola ikusten. Berazgarria, norberaren lanaren eskema finko hortatik atera arazten zaituelako eta beste batzukin elkarlanean lan egin. Esango nuke elkarri irakurriz formatua asko gustatzen zaidala, gero aurten zehazki gertutik ezagutu dut, baina gai berari buruz jartzea idazle baino gehiago idazten interesgarri iruditzen zait. Baina egia esan beste proiektu batzuk ere bai elkarrezkatearena, idazleen elkarrezketa kate bat sortzea interesgarri iruditzen zait, eta baita ere emanaldien bideoak eta bideogintza hori ere interesgarria iruditzen zait eta gomendatuko nuke. Buktegiri buruz uste dut behar dugula edo behar ginukela gehiago aipatu, erakutsi tresna biziki baliagarria dela bai idazleentzat, eta idazleok baditugu beti publikatzen ez ditugun tekstoak, baina hala ere teksto horiek erabiltzen alditugu eta balio bat badute irakurlearen ganateltzeko, eta uste dut alde hortarik bide hori ongi egiten duela Buktegik. Buktegi esan nuke dela leku bat edo atari bat nora jo badaukazuna eta euskal literatura pixkat identifikatzen duzuna edo ez bakarrik gordailu bezala sormen lanak eta etengabe berritzen nahi den leku bat.
Laurogei urte ziren, Anari taldeak ez zuela Abiak diskoa zuzenean jo, eta isilune luze hori Buktegi jaialdian apurtu zen. Hori ospatzeko, abesti bakoitza artelan baterako inspirazio iturri bilakatu zen, eta erakusketa kolektiboa Zutegin eskaini genuen. Jarraian, Iraia Eliasek eta Atxek Arkaitz Kanoren azken aurreko manifestua interpretatu zuten. Iraganeko izatera derrigortzen du zuzentzaileak manifestu hau. Manifeste bat idatzi nazi nuke baian dit unten. Gurina eta mermelada zabaltzen dizkit bizkarrean, eta nik ez diot utzi nahi, baina alere, unten. Unten idaztarazten dit naiz eta ez diodan utzi nahi. Baina idatzi idazten dudanean ez dit unten. Baian zuzentzen dit etengabe. 2022ko urriaren 22an, Buktegi jaialdian, Zutegi aretoa bete egintzen ekitaldi batzuetan, eta jaialdia borobiltzeko, Uxue Alberdik eta Amorantek berariaz sortutako meza nagusia eman ziguten. Aritz Branton pertsonaia literario bat dela uste duzuenak, Arkaitz Kano neoprenoa jantzita ikusi duzuela zindagizuenak, Katixa Agirreren ukelelearekin epatatuta zaudetenak. Aurten bai, aurten Ulises irakurriko duzuenak. Zutegi udal liburutegiaren, Noaua elkartearen eta udaleko kultur zerbitzuaren lanari esker, hainbat kulturzale, bertakoak zein kanpokoak, egunean zehar ibili ziren Usurbilen, eta 2022ko Buktegi jaialdia arrakastatsua izan zela esan genezake. Hainbat hedabidetan egunaren berri agertzea ere lagungarria izan zen. Jaialdiaren ekitaldi gehienak filmatu genituen. Bideo guztiak buktegi.eusen daude ikusgai, eta horietako batzuk 11 telebistan ere eman dira. ...2023an ere, Buktegi jaialdia Usurbilen izango dugu, urriaren 28an, eta gitaraua prestatu dugu dagoeneko.